Arratsaldeon bertsozalea, zaituguna parez pare, elkartasunak berriz bete du, gaur elorsoro goita be, herri honetan bidezidorrak, hartzera ohituta gaude, Barakaldotik Bilbora goaz, ta horregatik ta alare, ezin genuen bidea egin, Oiartzundik pasagabe. Arratsaldeon itxasontan geure tanta aletxoa, beti izan dira errima ona, bersoa eta presoa. Zabaldu nahi genituzke hitzak eta luzatu besoa, libertatearekin rimatzen joan dadin gure bersoa. Zein da gure hitzeta, doinuen jabea, zauria gatza bada, denbora area, berso bakoitza tanta, berdinik gabea, sortzea litzateke, denon ondarea, arresiak botako dituen marea. Gure tanta txikia elkartasun froga, aiako harrietan sortua bozgora, berso errekasto bat doa itxasora, saio hau egitea guretzat gusto da, ta egin behar ez denean ordun bai gustora. Ze beteka da aulkietan ta, ze utxune sabeletan, larun batean batuko garen, legez Bilboko kaletan, Oiartzunera etorri gara, gaur bihotzak azaletan, bizi poza ta berotasuna, indartzeko eginaletan, bersoen bidez zuengan eta zuen bidez kartzeletan. Bertsoen plazek izendapenik, baldin balute merezi, plaza hauxe da dudarik gabe, berezietan berezi, beraz aldela bihur dezagun, oroiminta parentesi, hemen zergatik gauden oroituz, baina minetik iesi. Arratsaldeon hor zaudetenei, ta ez zaudetenei berdin,
bersoa ere tanta bat dugu, beti auskorta beti fin. Batzutan busti egin dezake, bestetan kilimak egin, hotzetan mina eman dezake, berotan berriz atsegin, gaur alegina egingo dugu, hori dena izan dedin. Arratsaldeon ongi etorri, heldu da gure orena, hitza kantatuz bete dezagun, hitzezkoaren ordena. Paradigma bat iruditu zait, beti jaialdi onena. Hau da plaza bat beti beteta, sekula bete ez dena, baina aurten bai sekula baino beteago dagoena.